Miren eta Egoitz. Miren, Donibaneko haurzaindegi batean lan egiten duzu. Gaur Egoitz zuzendariak aurkezten dautzu bere proiektua haurzaindegia etxi eta zaharrendako aktibitateak proposatzea. Miren hasita, Iruna Bertsu 8 tikian. Honako ideiak ona, ez dira heldu maiz, ta ez dira helduko gerora ere araiz. Aldaketan niretzat izanen dugu gaiz, pixoiak txikiekin ongi moldatzen naiz. Pixoiak txikiekin ongi moldatzen naiz. Zar edo gazte izan pardel da, pardela, beraz ezazu jarri, bisaia goibela, kontuan hartu behar duzutena dela, umeak baino zar gehiago daudela. Umeak baino zar gehiago daudela. Nik ere egiten ditut hain kalkulu finak, baina alferrik dira zure aleginak. Formakuntzak ez ditut hortarako eginak, aurrak bezala dira, baina ezberdinak. Aurrak bezala dira, baina ezberdinak. Desberdin dira, baina ezazula uste, soilik aldea dute. hiruzpalau urte, eta jasaten duten altzheimeran truke, lasai egindakoa antziko dute, gaizki egindakoa antziko dute. Bat edo beste egin orduan berdina, banik ez dut egingo, egiten dut zina. Beno egin dezaken ere alegina, soldata igoz gero urteak adina. Soldata igoz gero urteak adina. Ongi beraz hau ez daukagu traba, aritu behar zara, onenen gisara, bihar goizez etorri zaite zintzo ara, eta soldatarenaz mintzatuko gara. Eta soldatarenaz mintzatuko gara.